Eguerdi on, zuen itxaropena bizkortu eta oinarritu nahian, Arantzazuko ama honengana etorri zeraten guztioi ongi etorri beroa. Eta gaur bereziki ongi etorri eman nahi dizuet, Artxabale taldetik etorri zeraten guztioi, lagun guztioi, ongi etorria. Ongi etorria baita egunero gurekin, segura irratiaren bidez gurekin zaituztegun, lagun eta fededun guztioi, ongi etorriak. Esperantzaren eskolan, Jesusen segizioan behar dugun adorea jasotzeko Maria dugu, esperantzaren irakasle eder. Esperantzak alaitasunera darama, alaitasuna darama berekin, esperantzak mundu berriaren lanera garamatza. Erreinuaren konpromisora. Horixe erakutsi nahi digu gure amak. Maria babes degula gora dezagun eta ospa dezagun eta hasi gaitezen gure otoitzaldi hontan zuti jarri eta kantatuz. Goazen elkarturik piztuta fedea. Denok goazen elkarturik piztuta fedea, argitan zapalik maitasun bitea. Entzun dezagun apaltasunez, entzun dezagun jaunaren izan, bere hitzetan gure egia, gure indarra, gure bizitza. Denok goazen elkarturik piztuta fedea, argitan zabalik maitasun bidea. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Espiritua eman eta mundua berritzera bidaltzen gaituen jauna, bego zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, sarritan lasaikeriak hartzen gaitu, beldurrak, axolagabekeriak, gure pekatua aitortuz eska dezagun konpromisorako berrituko gaituen errukia. Jesus jauna, erreinua eraikitzera bidali gaituzuna. Erruki jauna, erruki jauna. Jesus jauna, pobreen bidea samurtzeko eginkizuna eman diguzuna. Kristo erruki, Kristo erruki. Jesus jauna, Maria guruzeko zure konpromisora bildu zenuena. Erruki jauna, erruki jauna. Erruki dakigula Jainko guzti zahatsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, aita santua, zuk nahi izan duzu zeure erabaki harrigarriz Maria Virginia doatsua tarteko izatea gure salbamenaren misterioetan. Emaguzu
Kristoren amaren eskariak adituz, egin dezagula zure semeak evangelioan agindu diguna. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Itxaropena ezin daiteke lotan bizi. Konpromiso serio batean kateatzen gaitu esperantzak. Jainkoaren erreinua landu eta eraiki behar dugu, erori gabe. Hala esaten die San Pablok Tesalonikarrei. Entzun dezagun. San Paulo apostoluak Tesalonikarrei. Senideok, ongi aski dakizue nola jokatu behar duzuen gure ereduari jarraitzeko. Ez ginen zuen artean zabarkerian bizi izan, ez genuen inoren kontura jan geure ogia. Aitzitik, gau eta egun lanean nekatu ginen zuetako inorentzat zama ez izateko. Bagenuen zuen kontura bizitzeko eskubidea, baina lan egin nahi izan genuen zuei jarraibide emateko. Zuekin egon ginenean arau hau eman genizuen. Lanik egin nahi ez duenak ez dezala jan. Zeren jakin baitugu zuetako batzuk zabarkerian bizi direla ezerrez egiten zereginxu. Horrelakoei Jesukristo gure jaunaren izenean agintzen eta erregutzen diegu, bakean lan egin eta beren ogia irabaz dezatela. Zuek ordea, senideok, ez aspertu on egiten. Jaunak esana eskerra zuri jauna. Jauna zuk zaindu gure lana eta baketu gure afana. Denok berriz. Jauna zuk zaindu gure lana eta baketu gure afana. Jaunak ez badu eraikitzen etxea, alferrikari da dira etxe gileak. Jaunak ez badu zaintzen iria, alferri dago erne iri zaina. Jauna zut zaindu gure lana eta bakea gure afana. Alferri duzue goizean goiz jaikitzea, berandu oheratzea. Izerdizetan nekez irabazitako ogia jatea, jaunak ematen die hori bere maitei lo daudela. Jauna zuk zaindu gure lana eta baketu gure afana. Jesusen egiazko jarraitzaileak badu eginkizun bat, eta da jainkoaren erreinua zabaltzea. Bestelako kezkarik gabe, bihotz zabalez jaso dezagun evangelioan esango zaiguna, Jesusek berak esango diguna.
zutik jarri eta aleluia abestuz. Denok aleluia. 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 Maria zeruetara jasoa izan da. Jesu Kristoren Evangelioa San Mateoren liburutik aintzazuri jauna. Aldi hartan honela esan zien Jesusek: ez kezkatu zer jango, zer edango, zer jantziko duzuen pentsatuz. Fedegabeak arduratu ohi dira hoien guztiei, baina zeruko zuen aitak badaki horren guztiaren beharra dezuena. Ardura zaitezte batez ere Jainkoaren erregetzaz eta haren nahia betetzeaz, eta ez beste hori guztia, eta beste hori guztia gehigarritzat emango dizue Jainkoak. Ez arduratu bada biharko egunaz, biharkoak ere ekarriko baitu bere ardura. Aski ditu egun bakoitzak bere burua usteak. Jaunak esana eskerrak zuri jauna. Aleluia. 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 Itxaropenaren inguruan ari gara egun hauetan. Alaitasunaren eta erne bizitzearen ondoan esperantzaren hirugarren ezaugarri bat aipatu behar dugu gaur. Esperantzak eguneroko lanera garamatza. Egunero Jainkoaren erreinua eraikitzeko asmoa burutzera. Esperantza ez da geldoa. Berritzailea eta konpromisiozkoa da. Esperantzak, lorpen bezala,
jainkoaren doaina dauka. Eta lorpen horri bidea prestatu behar diogu eguneroko lanez. Ez gara espektadore hutsak. Ez eguneroko bizitzan, ez jainkoaren erreinua eraikitzerakoan. Hori bai, pazientziaz eta otoitzez biziz. Jainkoaren erreinua eraiki egin behar dugu. Hori da gure lana. Jokabide guzti honen oinarrian, beste behin, evangelioak aipatu digun uste ona dago. Gure buru uste bakarra jainkoaren erreinua pobrei eramatea da. Beste guztia doain utza da. Doan ematen zaigu oparia. Kontrakoa dirudi, baina alegindu eta eskatu. Eskatu eta onartu, eta ekin. Aitak zaintzen gaituela ziur baldin bagaude, zergatik astoratu eta kezkatu. Mariak zenbat lan gorde egin ote zuen. Haren pazientzia behar dugu. Eukaristiak ematen digu lanerako janaria. Berak indartzen digu esperantza. Eta berak posten digu bidea. Salmoarekin guk ere jaunari hauxe esaten diogu. Mariak lagunduta. Jauna, zuk zaindu gure lana eta baketu gure afana. Senideok, mundu hau jainkoaren moldera bihurtzeko eginkizuna eman zaigu. Eska dezagun behar dugun espiritua geuretzat eta berri onaren edertasuna munduko gizon emakumeentzat. Esperantzaz eta uste honez kanta dezagun. Entzun arren jauna. Denok. Entzunaren jauna. Munduko fededun guztien alde. Mundua berritzeko konpromisoa oso osorik onartu eta horretan eman ditzaten beren indarrik onenak. Eska dezaiogun jaunari. Entzunaren jauna. Miserian bizi eta borrokan ari diren herrien alde. Jesusen berri onak duintasunera jaso ditzan eta jainkoaren erreinuaren bakea goza dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzunaren jauna. Beren kristau konpromisoa gizartearen mesedetan bizi duten kristau laikoen alde. Beren aleginean etxigabe batez ere pobreenen alde saia daitezen. Eska dezaiogun jaunari. Entzunaren jauna. Gizartearekiko beren konpromisoa monastegi batean bizi duten gizon emakumeen alde. Beren otoitza, isiltasuna eta barnelana
gizartearen zerbitzuan eskain ditzaten. Benetako berrikuntza espirituak egin duela erakutsiz. Eska dezaiogun jaunari etzunaren jauna. Arantzazuko Andre Mariaren 9 ospatzen ari geran onalde. Maria Gandik ikas dezagun garen osoa jaunaren zerbitzura entregatzen. Eman zaigun berri onaren konpromiso eskertuan. Eska dezaiogun jaunari entzunaren jauna. Entzun aita errukiorra eskariok. Zaindu itzatzu zure berri onaren langileak mundu guztira iritsi daitezen erreinuaren senidetasuna eta bizipoza. Arantzazuko amaren otoitzez eta Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Senideok, egin dezagun otoitz guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko, zutik otoitzerako. Postik aurkezten dizkitzugun duain hauek jauna, egin itzatzu zure seme Jesu Kristoren gorputz eta odol, bere ama Mariaren erreguz, ura ardo bihurtu zuen bezala, ezaugarri honen bidez, bere nekaldi aintzatxuaren ordua aurrez adieraziz. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, gora bihotzak jauna galdauzkatu, eskerrak jainko gure jaunari, egokita eta zuzen. Egoki da bai, zuri eskerrak ematea, eta zuzen zu gorestea aita santua. Maria Virginia aintzatxuaren ospakizun honetan. Berak, ezkon berriekiko arduraz, bere semeari erregutu zion eta zerbitzariei agindu, ark esana egiteko. Urontziak gorritu ziren, gonbidatuak postu eta esteikot jatorduak irudikatu zuen, Kristo kerizari egunero eskaintzen diona. Ezaugarri zoragarri honek, Mesianitar garaia adierazi zuen. Espiritu Santuaren doaina agindu zuen, eta aurrez seinalatu Kristo nekaldi gorriaz jantzizten ordua. Eliza bere emaztearen alde gurutzean bizia emanez.
Horregatik, aingeru eta goiaingeruek gurtzen zaituzte beti zure aurrean pozik. Utzi iguzu haiekin bat egin dezagula guk ere zure gorespena kantatzeko. Santo, santo, santoa, diren guztien jainko jauna. Zeru lurrak beterik dauzka, zure distitak, osana, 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 zeru goieneta, bedeinkatua, jaunaren izenean, datorrena. Osana, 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 zeru goieneta. Santu zara bai, eta goresgarri, gizon emakumeak maite dituzun jainkoa. Zu beti gurekin zaitugu bidelagun. Bereinkatua da zure semea, gure artean baitago, bere maitasunak biltzen gaituenean. Beinola ikaslei bezala geuri ere, berak argitzen dizkigu diburu santuak eta berak zatitzen digu ogia. Horregatik eskatzen dizugu aita guztizona. Isor ezazu zeure espiritu santua, ogi eta ardu hauek santu egin ditzan, eta Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol izan daitezen guretzat. Berak hilbezperan, azken afariko gauean, ogia hartu, bedeinkatu eta zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Afalondoan berdin, kaliza harturik, eta zuri eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betiko horren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, zure hozeta bizuera, munduaren salbatzaile zerana, salba gaitzazu, Jesus. Horregatik, aita guzti santua, zure seme Jesukristo gure salbatzailearen oroigarria ospatzen dugu. Nekaldiaren eta gurutzeko eriotzaren bidez, bizi berrira pizturik, zeure eskuinaldean jarri duzula gogoratzen dugu. Eta hori, zure maitasunaren ekintza dela aitortzen, bera etorri arte. Eta biziaren ogia eta eskerronezko kaliza eskaintzen dizkitzugu. Begi honez begira aita ona, zeure elizaren eskaintza honi, guretzat emana den Kristoren pasko oparia da.
Egizu Kristoren gorputzo deletan bat egiten dugunok, zure maitasun espirituaren indarrez, zure semearen gorputzeko atal izan gaitezela, orain eta beti erean. Eramazu jauna, zeure eliza, fedearen eta maitasunaren betera, Frantzisko gure aita santuarekin, Frantzisko gure gotzai ordekoarekin, beste gotzain guztiekin, baita apaiz eta diakonoekin ere, eta zeurea duzun herri osoarekin batera. Zabalitzatzu gure begiak, senideen beharrak ezagutu ditzagun. Emaguzu zeure ogi argia hitz eta egintza egokiak asma ditzagun, nekaturik eta lanpetuta daudenak arintzeko. Egizu, Kristoren antzera eta haren aginduak betez, denen zerbitzari izan gaitezela. Zeure eliza, izan dadila benetan, egiaren eta askatasunaren testigu, bakearen eta justiziaren lekuko. Horrela, gizon emakume guztiak itxaropen berrian sendo daitezen. Gogoan izan eta ona, Kristoren bakean hil diren gunesen ideak, eta zuk bakarrik dakizula, fededun hil diren guztiak. Egizu, zeure aurpegiaren argia goza dezatela, eta eraman itzatzu piztueran bizi bat betera. Lur honetako gure ibilaldia bukatzean, arga itzatzu gu ere zeure betiko etxean. Han zurekin biziko gera beti. Eta Andre Maria Jangoikoaren ama duatxuarekin, apostolu eta martiriekin, Asisko Frantzisko santuarekin, eta santu guztiekin bat eginik, zu goretsiko zaitugu eta handietsiko, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan berri zure izena, etor berri zure reinua, egin berri zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun honetako ohia. Barkatu gure zorra, guk ere gure zordunei, barkatzen diegu ezkero. Ez aizazu utzi tentaldia enormen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Jauna, atera gaitzazu gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna,
zuk esana da apostoluei. Bakia uzten dizuet, nere bakia ematen. Begira, zure Elizaren sinismenari, ez gure pekatuei. Eta zure gogua den bezala, emaiozu Elizari, emaiguzu guri, bakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu mundoko pekatua. Errokia da. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu mundoko pekatua. Errokia da. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Emaiguzu bakea. Ona hemen, jangoikoaren bildotxa. Ona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuak jaunaren maiontara deituak. Jauna, miestaz. Kanta dezagun denok, sinesten dut jauna. Sinesten dut jauna, sinesten dut, bihoz barrenean gorderik zaitu. Maikapean ete hau esango dizu, sinesten dut jauna, sinesten dut. Itxaro dut jauna. Itxaro dut jauna, itxaro dut, zugan uste dut nik, usten ez duzu. Postatxe kabean dei eginko dizu, itxaro dut jauna, itxaro du. Maite zaitut jauna. Maite zaitut jauna, maite zaitut, naizen ososoa, zurita maizut, zure zetuta bizitzera nahi dut.
zaitut jauna, maite zaitut. Egin dezagun otoitz. Eukaristia honekin janariturik, eskatzen dizugu jauna, hots egin dezagula beti zure errukia Maria Virginia Duatxuarekin batera, eta senti dezagula beraren babesa, bekatarien errukizko erregina eta behartxuen ama errukiorra deitzen diogunez gero. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eta horrela sebukatzen dugu otoitzaldi hau. Jaunari eskatuz gure itxaropena bizkortu dezala, gure bizitzari oinarri berria eman dezaiola, eta gure indar txikiei bere laguntza. Besterik ez, nahi duzuen arte, jarraitu itxaropen honetan. Agur. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, bedinka zaitzatela jainko alguztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Arantzazuko ama Virginia, zeruko errekin haundia, kendu pekatu danen arantzak, eman jaunaten grazia. Eman jaunaten grazia. Agur zeruen edertasuna, arrosa zuri gorria, apaindu dien lore bikainez, jangoiko berak jantzia. Arantzartean arantzak gabe, arantzan gora haikia. Agurra patxo bihotz bikuna, grazi beraren jargoia, grazi beraren jargoia. Zoazte jaunaren bakean, eskerrak jainkoak.